Ongi etorri Bizion saiora. Gorputza indartzea eta mugimendua modu egokian lantzea osasuntzu eta aktibo bizitzeko giltza dira. Indarra, koordinazioa eta oreka lantzen dituzten ariketek gure ongizatea sustatzen dute. Gimnasioak beteta dauden garaiotan badira kirola egiteko beste espazio batzuk ere. Eskaladaren kasuan jendez lepo daude rokodromoak eta eremu naturalak. Kirol hori eta horrek ekarri ditzaken lesioak ezagutuko ditugu gaur. Teknika, mugikortasuna eta indar funtzionala lantzen ditu halterofiliak. Hau eguneroko keinuetan nabaritzen da. Altxatu, mugitu eta bizkarra babestu. Ez da kiloak altxatzea soilik, mugimendua ondo egitea da gakoa. Oin dela 18-19 urte hasi nintzen eskalatzen, 12-13 urte nazkela, eta izen zen hasi eri, nire atien lankide batekin hasi nintzen kanteran bertan, eskalatzen harrian. Eta lehen honetik guztaziten deporte bat izen da, eta gaur egun arte hor segitze du, guztua. Nik uste badakela ez, movimentu relazio bat deportiek eta movimentu hori iztala indarren bakarriken sartzen. Hau da, azkenien esku jokuek edo hankak ibiltzea momentu hori garrantzitsu da, porque hankak segun nola ibiltzea ditugun edo gorputzen horekie, indar hori asko kendu lehizkegu ez. Eta hori eskaladin politia baita ere ez, azkenien hainbeste indarreztaren jende batek, indartsuek dien hoien arteko joku hortan nibelantzeko eman dezaketela. Gehien bat nik teknikie eskalatzen hastean jende horrekin ez, ikustea garbi bakoitze bere instintotik jokatzeu, eta teknika hori garrantzitsua hasieran gehiago da. Egile da, zailtasunin aurrea zuzen bezala, igual indarrak joku gehiago hartzola, porque azkenien heldulekuek gutxitu iteie, dauden helduleku daude, hoi heldu inmertzago, eta batzutan indarri espaldi madezu ez bihetzetan edo besotan, ezin dezu. Baina hasiera baten aukera askoz gehiago daude eskalatzeko. Orduan, hor ja, ni uste tekniki daken pertsona batek, indar asko daken pertsona batek adibidez irabazi leikela edo hobeto egin leikela. Orduan, hori da ez, eskaladin politia, hastapen momentu egiten, jende batek usteula ez dela gai igual, ez zerritego eta bitartin, teknika bidez, ondo molda leikela. Gu hasi ginenin, lau personaje ginen ez, hoxe gustatzen zigunak, eta gu lokal hau, oin kriston zubertiak egun lokal hau eukitzia. Leheno geunden beste lokal baten lande eta inguruen, eta geunden leheno pixkat deporte ez marginala, baina ez zan hain ikusila esango dugu ez. Eta gaur egun ni uste lokal instalazioek edo ez, azkenin eskalago instalazio berri hauek eta kristona dela. Eta aukerin mateoela, bai gaztetatik ez, eskola kirola bezalako hainbat gauza ez, praktikan jartzeitu eta txikitatik egin deporte berri bat bezala erakuste dela. Orduan, ne ondo iruditzen zat. Azkenin deporte berri bat bezala hartzea, jende gehiago animatzea, oso ondo eta ni uste horren arrazoi dela, instalazio berri hauen sorrera hori eta erreztu ite bela horrega azkenin ez. Ezagutaraztea eman debela eskaladi bezala deporte bat. Nik esango nuke oseinoek zehala egela, praktikala egela deporte hau. Azkenin lokal horietako batea jutezea eta azkenin laguntalde baten jutezea eta azkenin dazkezun nivel batetik hasi eta zailenean jo. Orduan, errexena ingoitunak errezetan ibilikoa, zailetan ibilikoa, hori mendira emate baldin mazu, hor beste bildur batzu sartzea ez. Azkenin mentalak, alturikiko bildurre, orduan hor nahi sartzen, hor bakoitze bere zea dazke, gaitasunek eta beste batzui beste zailtasun gehiago dazke ez. Baina, printzipio baten, hastapen bat egiteko hauek bezalago lokal baten, nik edozein animago nuke eta iruditzen zate edozein gai dela, azteko. Eta egiten esperientzik egin, gero eta garbiloaget gorputzeko horreki edo fleksibilitatea askoz garrantzik gehiago hartzen adibidez nire kasuen. Behin ez izen tipo fleksible bat, orduan ez, indarrakin joka izen dut askotan. Eta gero eta garbillo ikuste jende fleksible batek, hainbeste indarrik ez daukenak igual, zen nivelitea jala egin, ez? Eta inkreibili iruditzen zait, eta azkenin hori da ez egile, porque zu azkenin teknika hon bat, oreka hon bat, fleksibilitate hon bat egin, indar asko alde bat eguztezu. Eta indar hori danak gorte itezu. Gero, resistentzile, indarra hori gero lantzeko. Azkenin bide bat egiten nahi zehala, hasiera baten,
ni igual inlaiket 2 metrotan indardana gaztau, eta ia guztuta, jau. Baina teknika hori biltzea aldi mazu indar hori zuez, gordetzen. Orduan gehiago aguantatzen zu. Eta ni uste garrantzia handia dela alde hortatien, ez? Barrunetik eta kanpunetik oso ezberdina da. Porque hemen ikustean bezala ez, azkezu koloretako heldulekuek, horrez ze erresteo esatie, hankago hemen da eskuago hemen. Da zu jutezea, da ikustezu eta etxuia badakizua. Eskuago honea gotakot, da hankago jarriko ditut. Osa, oso bizuala da, lokal hontan eskalatzea. Harrira jutezean momentuen ze pasatzea, ez da hola koloreik. Igual danak grixe da. Ez da izun, noa jumar dezun, helduleko ez hain handiek, ez hain evidentiek. Orduan, esplorazio zea hori sortzea ez, o aztea ez, hau noa jugu naiz, teknika bat igual landu berdezu hau eusteko, ez da hemen bezala. Eta hortaz aparte gaina, lehen esan da bezala, bildurrek sartzaia. Zure, igual paniku da gezu, igual alturei. Igual ja zaude 20 metroa, bera baitzezu, eta igual bildur hori sartzea zute, ez da hemen bezala. Orduan, ezberdintasune hor jokatzea, ez, batetik, eskala izailo egitea itxuo, porque ez da hain bizuala, eta bestetik ja, bakoitzea azken bildurre sartzea jokun. Eta hori dana ja harrile askoz kompletu iruditzen zen, zentzu hortan. Hau azken inda, betortzea, itezu inberregu eta listo. Bestia pixket, beste movida bat. Bai, eukitu leziluek, pareatu iru. Bat bidetzin adibidez, eukin nun, sorbaldire euki zendet hor jodiuta, eta bestetik azken eukieten adibidez bizkarrin eukidet. Muskulu baten desgarro bat eukidetola. Eta azken nire mani uste eskalan normala gala ez lezilu eukitzea, beste hainbat deportetan bezala eso. Bakarriken ni uste eskalan daola, bietzetatik hasia sorbaldaino, dala ni uste lezilu gehiena egotean zonia, eta futbolin igual egidozu, hankatatik hasi eta kaderaino. Baina bai, lesio hau naiz, eta, Kanterok zehaztutako lesioez gain, badira eskalatzaileek sufritzen dituzten bestelako minak ere. Eta hori, ondo baino hobeto daki, Xeder Iruretagoiena fisioterapeuta zarauztarrak. Eskalatzaileen goi adarreko poleetako patologietan espezializatu zen, eta horiek jasaten dituzten kirolariei laguntzen die egun. Eskalada esparruan, esango nuke, jarri beharko bagenuke olimpiadetan bezala podium bat, ez? Urria eskuko lesioak izango liazke, bereziki atzamarretako lesioak. Ondoren, 2. postuan egongo lirake sorbaldako lesioak eta 3. postuan ukondokoak, ez? Eta eskuko lesioan barruan nabarmenki 3 lesio daude. Poleak, dala gehien ikertzen duguna diferentzia handiakin 2. lesio ohikoena gehien ikusten dana da, eta prevalentzia altuena dakana. Ondoren etorriko liakeia beste lesio batzuk, lumbrikalak, tendinopatiak, ligamentuak, baina esango nizuke aurreneko postuan nabarmenki polean lesioa dakaula. Polea bat azkenian da, guk urolak ostan gaudela aprobetxatuz, eta arrantza adibide bezala jarrita, arrantzatzeko kainabera bat hartuko bagenuke, kainaberan estruktura izango litzake gure ezurra. Pita edo soka azpitik pasatzen dena izango litzake tendoia, eta ondoren tendoi hori ezurretik, hau da, kainaberan estrukturatik ez separatzeko dauden ehun edo tejidoiek dia poleak. Orduan, polea baten funtzioa da, hau ezurra baldin bada eta hau tendoia baldin bada, polea hemen dakagu aro formato batekin tendoi hori ez separatzeko. Orduan, polea horiek lesionatzen dira beti agarre konkretu baten, heldukera konkretu baten, dala arkeo izeneko heldukera edo agarre mota bat. Eta hor, 4 gradu bereizten dira. Aurreneko gradua izango litzake polea ez da puskatu, estrukturalki, baina inflamatu da, hau da, sufritu du. 2. gradua izango litzake haustura partzial bat eduki dugu, hau da, ja estrukturalki lesio bat egon da. 3. gradua izango litzake ja haustura oso bat egon da, polea batena. Eta 4. gradua ja izango litzake
polea bat baina gehiago puskatu zaizkigu eta guztiz puskatu zaizkigu. Ze polea ez da bakarra. Hor dago polea sistema bat eta nagusiki 5 polea anular bereizten dira eta horietatik 3 lesionatzen dira. Orduan eskalatzailean kasu okerrena izango litzake A2, A3, A4 poleak puskatzen dianean. Nere ustetan oso esanguratsua da entzuten den soinua. Askotan polea bat puskatzen denean entzuten da klak handi bat, holako soinu bat izango litzake, nun inguruko danak entzuten duen eta danak bildurtu egiten dira, ez? Oso izan da hori, ez? Hori gertatzen denean horren nabarmena ja normalki esango nuke gehala 3 edo 4. graduko lesio baten inguruan. Orduan hola mailakatzen ditugu. Hori izango litzake guk deitzeguna klasifikazio bat. Esango nuke askotan ez gala kontziente noiz lesionatu gan eta noiz ez. Pertsona batentzako, eskalatzaile batentzako kasu honetan ez da errexea bereiztia noiz dakasun molestia bat, egun gutxitan pentsatzen desun juningo zaizula eta etzala lesionatu eta garrantzia handiko gauzik ez dela izan, edo beste aldetik esatezu, lesionatu naiz, ez? Hor baita ere galdera dago zer dan lesioa, ez? Nik uste nahiko galdera filosofiko badala, ez da konsenso bat, adituen artean guzti honei buruz hitz egiten dutenean eta hortako daude kongresuak eta holako eventuak esango dugu, ez da adostasun garbi batea iristen. Esaten dutenean zer dan lesioa, esaten dute min bat tarteko dagoen fenomeno bat dela, nun kirolari batei denbora galera bat sortzen dion, ez? Baina gradu bat edo 2. graduko lesio bat etortzen bazaizu, hau da, ez dezula ezer larririkin, baina polean lesio txiki bat egon dela, normalian momentuan ez enteratzen. Nik uste hori importantia dela esatia, ez? Garrantzitsua da hori azpimarratzia. Momentuan eskalatzen zabiltza, beruan ez dezu gauza hondikan sentitzen, eta iluntze aldian edo bereziki hurrengo goizean esatezu, ikutzeko orduan bihatza molestioa dakat, eta egun baten da bitan da hirutan ez zait pasatzen, eta mekanismo konkreto hortan, arke hortan molestatzen molestia dakat arteko, esatezu, hau ustet ez dela molesti huts bat, zerbait gehiago daola atzetik. Orduan ez da erresa, bereiztia noiz izan den lesio bat eta noiz ez, eta noiz dakasun lesio larri bat eta noiz ez. Orduan, nik bai ustet garrantzitsua diagnostikoa dela, baina diagnostiko baten ondoren noski tratamentua dator. Eta tratamenduak berriz, esan ditugu 4 gradu mailakatu ditugula, baina 4 gradu horien barrenean aurreneko 2 graduak esan dugu, ez diala oso larriak eta ondorengo 2 graduak larriago diala, tratamentua guztiz ezberdina da. Alde batetik, kasu esango dugu errexena edo ez larri hauen aurrian, nahiko tratamendu agresiboa erabiltzen dugu. Hau da, eskalatzaileak eskalatzen jarraitu dezake, heldukera mota batzuk ez egitea edo debekatzia gomendatzen dugu. Hau da, jarraitzen badu arkeatzen irritatuko da berriz struktura hori, orduan ez zan egokiena izango, eta hor, esango dugu daudela pauta jakin batzuk jarraitu berdianak. Ze heldukera bai, ze heldukera ez, ze intentsitate bai, ze intentsitate ez. Horrez gain hemen fisioterapia klinika baten ze tratamendu teknika askagu denbora horiek akortatzeko eta ziurtatzeko tratamendu hori ondo jungo dela eta mina jaisteko, ez? Azkenean gure helburuak beti dira mina jaistea, mobilitatea egokia izatea eta ondoren indarra irabaztea, ez? Eta gero 3. eta 4. graduko lesioan aurrian bai esango nukela tratamendua pixkat motelagoa da, nun inmobilizazio prozesu bat tarteko sartze dugu. Normalean ferulak izaten dira kasu hontan eta muturreko kasuetan ebakuntzak baita. Orduan, hola oinarritzen dugu pixkat gure tratamentua. Poleatako lesio baten prebentzioa nun hasten den eta nun amaitzen den ez da erresa. Normalean guk aurkitzen duguna da, eskalatzaile bat etortzen da, diagnostiko bat daka, pronostiko bat daka eta tratamentu bat daka. Noiz bukatzen da ziklo hori. Zoritxarrez, kasu askotan mina desagertzen denean. Ze eskalatzaile bat minik gabe, eskalatzaile zoriontsu da. Nere ustetan, eta nik nire partetik esan berdetena da, hori ez dela egokiena. Egokiena zer da? Nola edo hala eskalatzaile horrei garantizatzia etorkizunean ez zaiola berriz berdina gertatuko. Eta hortako zer da oso garrantzitsua? Prebentzioa. Orduan nik uste rehabilitazio prozesu bat amaitutzat ematen dela ez mina
ja bukatzen danean, edo mina jondanean, baizik eta prebentzio lan on bat indanean, eta eskalatzaile horrek, ja, badazkanean, nahiko gaitasun eta esango dugu fisiologikoki, fisikoki, nahiko egoera osasuntxua hori berriz ez gertatzeko. Gomendio egola nik gogu, esate dut, ez, eozein deportetan hasteko, ez, jendea tega futbola, osaski, bueno, nik igualtzat, beste eozein deporte. Gogu jartze baldin maiozu eta ilusio bat egin hartze baldin mazu, nik uste gomendio honena hori dela, ez, ilusio horrein hastia. Eta horrengo honeko augeta afrontatzeko gogu eukitzio baita ere. Eta eskutago da hankata minere pasai merkou, hasira gogorra duk eskaladik, ez. Baina gogo horrekin nik uste gomendio honena hori dela. Ilusio egin da motibatu hastia. Horti aurrera gero beste kontsejo batzuk emango izko beste jende batek. Alterofiliak kirol oso gogorra dirudien arren mundu guztiarentzat egina dago. Gainera, gure bizitzetan onurak besterik ez ditu sortzen. Kirol guztien oinarria baita, batez ere ergonomia lantzen delako. Ezagutu dezagun gertuagotik kirol hau. Alterofilia kirol olimpiko bada, eta alterofilian dazka 6 mugimendu, 3 arrankadan eta 2 bidemoran. Eta alterofilia bere helburua da pixu altxatzea gora. Eta teknika oso ondo egitea, ze teknika gaizkita dizu aldizuetxe. Nahiz eta gora eman, aldizuetxe txarra eman mugimendua. Indarko kirole bada, ez indarra bruta esatean bezala, baino indarra da, esatean bezala entrenamendu, kirol ia guztietan alterofilia egiten da. Ze karga da titeue, o sentadian bat, da indarra bartuzuna, potentzia. Alterofilian asko bartukuna da potentzia, indarra eta flexibilitatea oso. Eta oso teknika. Neri bizitza guztia, oso onura oso nak bandizkit. Gaina goi mailako rendimendu alto egon naiz, eta nire bizitza guztia, kirolak bai ematen izuna da konstantzia, helburuak lortzea, pixkanaka, ez dena bezala lehenengo saiakeran ja dena lortu bazula, konstantzia ematen dizu, disiplina, eta nire beste bizitzako arlo guztietan asko lagundu izan dit. Eta takazun osasuntasuna eta indarra, gainera, beste kiroletan, oso ona naiz. Alterofiliak azkenen beste kiroletan beste potentzia, flexio, dena dakazu, asko ematen dizu. Ez baino posaketa baten barruan nago, eta entrenatzea etorren etzen naizenen burua garbitu beste gauz baten modun. Sartzen naizen bezala tatera oso diferentea da. Alterofiliako materiala dakau nesken barra 15koa eta mutilena 20 kilokoa. Ikusten bezala neskena mehegoa da, ze azkenen neskak eskua txikiagoa dakau. Eta mutilak eskuka handigoa. Eta alterofilian laguntzen du materiala hoi da barra eta hemen dazkau pixu guztik. Eta azkenen dihoaztire bai kolorezka pixuk. Pixka bisualki notatzeko diferentzia, dena beltzak izango bali asko liatuko gineke. Eta gore bai zapatia dazkau, alterofilian erabiltzen ditugula, oso importante diala, ikustean bezala tako batzu dakau, ze azkenen jende asko, sentadeia bat iteuen askok aurraka jute, mobilidadea daztaketalako. Eta azkenen tako hauek asko laguntzen dutu estabilidad mantentzen. Alterofilian bai oso garrantzitsua da, zen nola eskuk izerrita egiten barra ez irristatzeko, magnesio pixka botatzega, eta horrekin borra gora dijoa. Netzako alterofiliak pertsona guztientzako da, nahiz eta txikia izan, heldua oso zaharra, da jende denentzako. Edozeinentzako balio du, ze gehien bat helduentzako ere bai, ze heldua datzaren indarra juten gaitza galtzen. Eta alterofilia bere egokitasunera, bere bizitzako egokitasunera pixua eginda, pixua altxatzeko, o konpra batzuk altxatzeko, o lanean edozein gauza pixua bizkarrako minaz okitzeko. Netzako alterofilia onurak ematezkizu arlo guztietan. Eta txikientzako ere bai psikomotorizitatea, indarra, flexibilitatea, alterofilia oso da. Alterofilian oso garrantzitsua da hasierako postura. Postura importantena bizkarra izango litzateke. Bizkarra zu olimazale gamlu bezala ez da jotzen. Eta hoi, azkenen ergonomikoa izateko laun guztitan, bizkarra beti ipurdiaten bazu. Eta petxua kanpoa. Eta goi hemen ere bai, zuzen. Hemen zinez aurrea jetxi, ez datzea. Zuzen eta ultza. Azkenen, emateu indarra dela, baina azkenen nahi jolasten zure posturakin, potentzia. Garrantzitsua ere bai agarrea da. Ematen du,
hartzen degula barra, baina behatz potola beti hemendikan joaten da. Hori izaten da ez irristatzeko. Olartzen badezu barra, altzaizu alde egin. Baina magnesioarekin eta behatz hemen barrutikan sartuta, zailagoa da. Nutrizioak izugarrizko garrantzia du ongizatean, eta oraindik gehiago kirolarekin uztartu behar dugunean. Biak eskutik emanta baitoaz. Nutrizioak gure bizitzetan esango nuke izango litzatekeela pixka bat oinarrizkoa, ez? Hau da, azkenen garrantzia daka bai kirola begira errendimendua dagokionez, baina baita ere garrantzia daka gure loa nolakoa denean, gure osasun orokorren, gure osasun mentalene bai. Orduan esango nuke dela gako bat, ez? Azkenen nik beti esaten dut gu 24 baten gaude elikagaiekin erlazion, orduan izango da ezinbestekoa haure egokia izatea edo norberan araberako nutrizio bat izatea, ez? Kirola eta nutrizioa azkenean nire iritziz biak eskutik doaz, ez? Batea uztartu beharko genituzke, hau da, askotan maiz komentatzen duten hitz bat izaten da isilpeko entrenamentua, zertan oinarritzen da hau? Askotan ematen du entrenamendua dela, guk kirola egiten dugun kirola eta listo, baina azkenen isilpeko entrenamendu honetan sartuko litzateke nutrizioa, hidratazioa, atxeden egoki bat, osasun mentalan zainketa hori, ez? Eta da guztian oinarria baitare. Nik esango nuke maila berdinen jarri beharko genituzkela, bai nutrizioa eta bai kirola. Halterofilia bezalako indar kiroletan, elikadura edo nutrizioa bitartez bai lortu beharko genukena izango litzateke indarra, baina baitare gero beharko genuke behin kirola burututa, energia kontzentrazio handi bat errekuperaziorako, eta hortan lagunduko luke baitaren nutrizioak, ez? Ez momentuan bertan, baizik eta gerora baitare. Hidratazioa halterofilia bezalako kiroletan da askotan hazten den zerbait, ez? Azkenean, esan bezala, hain kirol esplosibok dira, hain denbora tarte laburra irauten dute, non agian ez dakagun egarri sentsaziooi, ematen du agian ez degula inbeste izerritzen, eta orduan askotan hidratazioa izaten da hazten zaigun zerbait. Eta hau da azkenen askotan gako nagusi bat, azkenen esango nukenik ura edo hidratazioa, hobeto esan da, dela erregai isil bat. Hemen gomendio orokorra izango litzateke, edozein kiroletan, halterofilia baitare, ean beharko genuke, bai, kirola egin aurretikan, bitartean, hemen gomendio izaten da, sorbitu kajun, ezean litro bat golpez, eta gerora ere hidratazioei bermatzia. Osagarriak kirolean nahiko tipikoak dien elementu batzuk izaten dira. Osagarrik lagungarrik izan daitezke, baina ez dira ezinbesteko keztare, ez? Hau da, ematen du, oain halterofilian indarra lantzen edo gimnasio batean sartzen zen momentuan bertan, ja osagarrik hartzen hasi behar dezula. Kreatina, proteína, betalanina, nitratok pila daude, ez? Lagungarrik izan lehizke? Bai. Nik gomendatzen dituten edo ez? Ba, depende. Azkenen, ni beti esaten dut, ezin dugu hasi, erderaz esaten den bezala, teilatutik eraikitzen gure oinarri hori, ez? Hau da, guk elikadurakin base edo oinarri on bat dakagunen, ordun lagungarrik bai izan lehizketela. Aukera bat dira, bai, baino ez dira derrigorrezko pertsona guztientzako. Askotan entzuten dugu, bai, eske nire bizilagunak rekomendatu dit edo gomendatu dit hau, eta orduan hau hartzen hasi naz. Ez konparatu besteekin. Hoi hasteko, ze igual zure beharrak eta besteanak ez dira berdinak izango. Eta gero, jakitea zein den bakoitzan hasiera puntua. Hau da, nik igual elikadura era hontara eraman berdet, zen nire behar izanak hau edia, edo oaintxe bertan hasi naz entrenatzen, eta igual nire bizilaguna dijoa entrenatzen 10 urte. Eta ja oinarri oso ona daka. Orduan, argi dago azkenen puntu berdinetan ez gaudela, eta orduan ziurrenik bai, gure behar izanak ez diela berdinak izango. Orduan, bi gomendioiek emango nituzke batik bat. Halterofilia ezagutzen jarraituko dugu. Ematen dudala bakarrekan indarra, la venga, gora, jazta, altxa da, ez, teknika behar duzu. Teknika gabe ez zinora. Eta naiz eta pertsona olodia izan, o argala, teknika ez deniokazu, pixua altxatzen. Horregatzen zaizu pixua, teknika gabe ez dezigotzen. Astean bi aldiz etorrita hasieran, gainean pazientzia askorekin, ze teknika bere denbora damaki, pixkanaka pixuaki, igotzen egin jutezea. Eta egoia zenbat eta maila altuago izan, eta gero zure helburua ere bai asko aldatzen du hoi.
pues, alteaturri, pues, egunero etortze bat zabezela, hori bai, beti buru belarri bezala emazu. Oain ingoten mugimendu arrankada izango da, eta kompetizion 3 mugimendu egiten ditugu arrankadan. Ondo egiten batzu mugimendua, hilotzen juteza pixuz, gaizkite batzu baldizu hilo edo pixu berdina egin. Eta hau izango litzateke arrankadan. Eta beste mugimendua izango litzateke bidenbora, hau izango litzatekela. Eta goran dakazunen epaileak lurra eman behar dizu eta ja lurra emate izunen aldezu bota barra. Eta horiek izango litzateke egiten ditugu mugimenduak, 6 diala. Diferentzia izango litzateke arrankadan, esaten bezala, mugimendu baten egiten da ja, eta bidenbora izango litzateke bidenbora. Lehenengo karga daitezu, arnasa pixkat hartzezu, eta gogo askokin gora botatzezu. 3 epaile dazkau, eta 3 epaile horiek aldizue altxalia txarra edo ona eman. Horretikan teknika oso garrantzitsua da. Ematen du, Nikolait egiten badet, altxadet eta ondo. Hori oso gaizkien litzateke. Ze besoak beti egon behar due zuzen, eta paiak lurra ematen dizunen aldezu bota. Mugimendu ona hola izango litzateke. Eta paiak esaten den lurra esaten den aldezu bota. Eta gure itxaitezu epaiak on eman dizun edo ez. Hau izan da gaurko Bizion saioa. Gogoratu, gorputza zaintzea eta indarra modu egokian lantzea funtsezkoa da osasuna eta ongizatea mantentzeko. Mugitu, gozatu eta bizion.